zentratuko dugu aurrekontu, egin dezaketa euskeraz, eh? Baina igual aurrekontuena, bueno. Aurrekontuen kontura. Udal gobernuak guri aurrekontu proiektu bat aurkeztu digu, baina uste dugu aurrekontu proiektu honek ez dituela bermatuko pertsona guztientzako eskubide guztiak, eta bestalde batetik ez duela bukatuko hiriaren erdigunea eta auzoen artean dagoen desoreka horrekin. Eta zergatik planteatzen dugu hori? Guk planteatzen dugu datuetan begiratuta hori isladatzen dutelako. Kontutan hartzen badugu aurrekontu orokorraren igoera 113koa izan dela, gizarte ekintzako saileko igoera soilik izan da 2,57koa. Eta nola da posible? Dauden behar izugarriak egonda, igoera soilik 2,57koa izatea. Badaude gainera, emergentziasko laguntzak eta bar mantentzen dira, baina badaude gutxitu egiten diren partida ezberdinak. Guk uste dugu, dauden beharrak egonda, eta daukagun momentu honetan langabezia tasarekin, eta datu hauek ikusita, aurrekurtean bezala aurrekontu honek ez dituela bermatuko pertsona guztientzat eskubide guztiak. Gogoratu behar dugu aurrekurtean 20.000 pertsona baino gehiago geratu zirela inongo laguntza sozialik gabe, eta aurten, edo bero horretan mantenduko da, edo akaso igo daiteke. Batez ere kontuan edukita langabezi tasa nola igo denez. Eta zergatik esaten dugu proposamen honek ez duela bukatuko auzoen eta erdigunaren arteko desorekarekin. Ikusi behar dugu aurrekontuen datuan Bilboko 40 auzoetara aurrekontu osoaren 3,5 bideratuko dela soilik. Hau da 20.000.000 euro. Eta Zorrozaurreko operazio espekulatiboari soilik operazio horri berdina bideratuko saiola. Orduan, nola da posible esatea inbertsioak auzoetan egingo direla? Gu, desde luego, uste dugu hori oso polita dela saltzea, baina datuetan begiratzea besterik ez dagoela ikusteko hori gezurra dela. Eta bi norabide horietan, bi hanka horiek bultzatzera, bideratuko ditugu urrengo egunotan aurkeztuko dizkizu egun emendakinak. Guk uste dugu ez zirela egokiak izan alkatearen adierazpenak. Iruditzen zaiguna da kritika politiko bati, beste kritika politiko batekin erantzun behar saiola, eta txokoa kritika politiko bat izatetik oso urruti egon zela. Baina egia da, gu horrelako adierazpenak askotan entzuten ditugula, alkatearen partetik, iruditzen zaigulako, bere politika egiteko moduarekin bat doala. Orduan, edozein kasutan, egia da zalaparta altzatu dutela, baina hemen egunerokotasunean gaudenok askotan entzun izan behar ditugu horrelakoak. Baina egia da, hau esan da, guk uste dugula Alderdi Popularra eta Sozialistaren eztabaida desenfokatua dagoela. Guk oso argi daukagu, bai Azkuna eta bai gobernu batzordea berdina direla. Eta guk EH Bildu moduan ez diogu oposizioa egiten Azkunari, guk oposizioa egiten diogu EAJaren politikei. Beste gauza bada hitz egitea alkatearen figurari buruz. Eta guk hor mantendu behar gara orain arte esan dugun parametro berdinetan. Atzoko irudian ikusten dut gainera oso argigarriak izan zirela. Urruti gaude Bilbo bezalako hiri batek behar duen alkate bat izatera, bere egoera pertsonalarengatik, argi eta garbi. Momentu honetan, 100-100 rekuperazio bat izatetik oso urruti gaude. Eta egoera luzatzen doa. Eta guk planteatzen duguna da, EAJak hausnarketa bat egin behar duela. Eta norabide horretan erabakiak hartu behar dituela. Guk oso argi daukagulako, hemen inor ez dela ezinbestekoa. Eta hori horrela, 7 hilabete dara matxagu horrela, eta guk orain arte egin bezala uste dugu, EAJak hausnarketa sakon bat egin behar duela, eta bai ala bai, erabakiak hartu. Pues eskerrik asko guztia etortzen gaitik.